Kaixo txorien hemen txuri urdinez jantzita, zuen donostiar gustokoenak. Ez. Bueno, hori, datorren aste buruan izan. Hori bota digute, donosti eguna aste buruan da, baina gu, kasualidades, kolorea suertatu da. Maite itxuguta, bertako koloreak, naiz eta, Bizkai aldera joera gehiago daukagun. Eta, gaurko errezetiak internazionalak oso, ez? Bai. Hola, zuriak badauka gainera holan izena atzerritarra. Aie deiu zen nik, aie deiu diot. Bai. Olo aie. Bueno, neik neria Albergini bolak. Best, bai, Bai, holan deitxukotzat, eta hori, ingo aragi bolak izango bazien moruan, baina aragixa erabili biharrian, erabiliko Alberginian aragixa. Zer, azkenean badauka badauka gorputza eta testuria eta horrek nik bentsat dut emongo tzala, aragian itxura edo, egingo dauen ze. Probauko, ez ara fidatzen, ondiokan ez tozulako probau. Niri Alberginia berenjena asko gustatzen zait, txorienen askotan erabili izan dugu, hainbat eta hainbat errezetetan, eta modu guztietan jarrita, niri gustatzen zait. Hortik, batzuk esaten du, egia da, saltzen dute, berenjena badauka, gorputza holan aragiaren holan oso mamitsua, mamitsua da, baina, aragiarekin konparatu nahi badu, gehiagi esatea igual izango zen, baina, konparaketarik eta konparaziorik ez. Bere baitan be oso goxua da, kontakotzut, zara nengoten. Lehenengo kasola baten, berakatzan erdixa eta Alberginia azalbarik erregoziko 10 minutuan. Gero sartagin baten tipula erregoziko eta gorritxuta dauenean tomatia eta albaka gehitxuko eta 20 minutuz kosinauko, birrindu eta gorde. Gero robot baten ogixa, berakatzan beste erdixa, berresila eta albaka apur bat birrinduko, arrautza eta Alberginia gehitxuko itxugu eta birrindu. Labia 180 gradutara piztuko eta oreakin ingo ditugu bolatxuak erretilu batin jarri eta 20 minutuan erre. Albergini bola horrek tomatiakin zerbitzatuko dugu eta barrura. Eta listo? Astelenerako errezeta erreza, egoten bazarete ajiarekin da hori. Errezeta errezak gaurkoan biak dira oso errezak, nastu eta jatekoak. Eta harina gainera. Naiz eta, harina nirea trinkoa da. Patri, emozionauta da, esan didanean zer egin behar nuen, emozionauta, gaur gainera hortaz egon. Gero kontauko. Bai, ez da zu bakarri, makillajekoak ere esan du, hori behar duzu boze ona. Bai, ez da guztau asko, gure hartia. Baina nik nire zenarrak hori, zigorrak enbidauen errezetan hori itxen dagoelako gozaltzeko eta baina nik hobetu ingo dut. Bai, enaz oso fansa. Hori da, hor zauzu, ikusiko zuen berzioa zu probatu eta gero berari prestatu iezu eta berzio itzen zen. Lan gehiago izango du berak egiten duen modua baina ikusiko zuen, merezi duela. Lan egisa da, honek Alberginian aragi bolak, honek Albergini bolak, badaukera lan apurtxo bat, azkenean, osagaiak kosina bidie, gero birrindu, gero formia emon, gero laberatu, baina merezi dago goxuak dauz, eta da, barazkixa jateko beste modu bat, ez? Bakitzu ontsa astelenetan eitzen dugula barazki jalientzako programia, edo, aragi bariketa kosinatzen dugun eguna, eta, hasieran esaten dozu, zeingo, eta gero, emototzazu bueltak, eta errezta pila bat dauz, ez tozuna bierolako, proteinak animale iturrikuak, eta betiko errezetak, nahi dut esan, beti egon izan diela barazkiekin ero barazkietan oinarritutako errezeta bakarrik. Jendea uste du gaur egun zerbait gaur egunekoa dela, baina hori beti egon izan da, eta ez karazetan joan behar, hemen zaten askotan, ez tofura, ez seitanera, ez olako, ez normalean, barazki jalen janariekin ero erlazionatzen ditugun osagaietara, ez? Baratxuri sopa bat, arrautza bota eta barazki jale batzu jana dute, veganoek ez, noski, baina arrautzarik ez badidu botaten, hor badauko plater vegano bat, tomate saltza bat, ensala bat zegoen nola erabiltzen dugun, porro salda bat, pila terrezeta dauzkagu hemen, eltzekaria betikoak, sakramentoak ez badizkigu botatzen, horrek ere, ez, veganoa dira. Hori da. Nik hemen ez dutza jarri holan inungo gaztarik eta gaztakime bai ondo egongo zen holan pasta apurtxo batekin gainetik eta baina arrautza bai. Baina gero arrautza ingo duguna da bakarrik izango da lotzeko edo batzeko apurtxo bat orea ingo duguna eta itxasteko. Baina esan dakoa, baino gehiagotan egin jogu hemen arrautza biharrian jarri
Lino hasiakin behain genuen, txitsiri irina eta ura. Bueno, modu ezberdinak bai, badauz. Ontxe, alberginiak hemen gaitzerakoan, garrantzitsua, azalik ez tabe erueten. Orduan, azala zuritxuen bidazen. Claro, alberginen azala, bada trinkua, eta hori bada... gogortxo xamarra bada. Denbora gehiago utzi beharko genuke kosinatzen da hori, eta nahi badu gero xamur-xamurra geratzen. Hori, bakarrik nahi dugu barrukua. Guk hemen, esan dagoa, alberginia, berenjenak, bi eratara ondo esan da, lehenengo asepzioa alberginia da, bigarrena berenjena. Hainbat eta hainbat errezeta izan ditugu, izan dugu, babaganux errezeta izan dugu, saltza zoragarri hori arabiarra, musaka dugu, prestatu ditugu, ezagit, bete horre birilibilkiak aragiak inda beten ituen eta gaztarekin. Dugu beteak olan tradizionalki beti itxen dien bezala, hau da, betikoak, oie da, bete erditxik zabaldu, aragi birrinduakin, galusiakin, tomatiakin da holan labian. Melantzale hori izan bat errezeta zukintzen nula, Patri? Parmigiana di melantzane? Hori izan. Parmigiana bat? Hori bebai, alberginia erabili genuen. Orduan, bueno... Gero, gure errezetetan bebai, pistoan. Holan ez diedanak errezeta exotikoa bebai, hemen erabiltzen da bebai. Pistoan ez daukato itxureik, berenjena botatzeko. Nik gure txian, pistoari kuiatxo botatzen zaio. Piperrak, tipula eta kuiatxoa. Baina albergini ez dio botatzen inoiz. Egin izan dut inoiz, baina gehiago izan da hori, txorienen sobratu zaigun, alberginia bat etxean eukala, eta, gero, pisto bat ikera joan, desan, bota iten diot, eta egia da, hemendik, jentia badaukala oitxura botatzeko, baina nik, normalean, etxean ez diot botatzen inoiz berenjena. Egin ditxigu bai, alberginiak honek olan patata frikitxuak izango bazien bezala, estiakin. Horrek, lehengo urre, badakizue, gaza garagardotan jarri, gaza duen edari batean, eta ez dute, alberginiak, jendia zaten, baina horrek olio pila bat zurgatzen du, eta ez da izan. Begun batean animatu zaitezte, txorienen horre nahi eran sartu, EITB puntu duzen, hor badukazue aukera ikusteko errezetan olein genduen, da hori da, sartzea lehenengo ordu erdiz, berenjenak, hor ura gazakin, garagardo batean, txampain batean, aparra duen zerbaitean, eta gero lehortu ondo irinetik pasatu, eta olietan frigitu, eta geratzen dira harinak, kurruskari, frigituta, ondo patata frigitu batzu izango bazio moduan, baina berenjenak. Eta hori, hemen ez dauko ohitura, baina Kadiz inguru hortan da asko presa jartzen dituzte. Kordoban atzo aipatu gauen, lehengo gunean, Santian. Ostialdean. Bai, aipatu gauen Kordoban, bai. Oso ohikoak. Hemen ikusten dozue, zigorrek behin baino gehixautan, kontau dau trukua, ez alberginiek xurgatzen dauela olixo pila bat orduan. Bero jarri bidala azalakin, da hori, xurgatzeko bat batean, eta, holan botatzen bat zazue bai, ur pixkatekin bebai, jarri zeike hau da, ontxe erregozi dugu, nik igual olixoa purtsu bat gehiago botatzen dutzat, baina behin olixoak xurgatu dauela, ez egozi, ez urez bete, baina... Ero tapa jartzen badiogu. Bai, holan apurtsu bat, sustotxo baten monorak. Tapa jartzen badiogu, hor albergineak urpeira badauka. Ura ekorantzak jungoa, lurrontzak jungoa. Tantakak goian pilatuko dira, nola bultatuko dira, bera berriro. Orduan denbora guztien hidratatzen jungo da, eta ingo du, erregozi baino gehiago botako du egozi aldera, egoste aldera horrek, gure berenjena horrek, orduan tapa jarrita, olio gutxio erabili aldu. Eta bestela, hori badago sukaldari bat, uste duzala Uruguai ero Txilekoa, eta honek, baduka liburu bat, holandana veganoa, eta honek errezeta askotan jartzen du erregozi olioarekin, ero erregozi urarekin. Baitu. Erregozi barik nik horri gehiago dituko nioke egozi. Baina egia da, ez da berdin geratzen, niretzako ez da berdin geratzen, baina bada aukera bat olioak pixkat gutxo erabiltzeko. Eta bestela oso ona da sistema olioa jarri olako spray batean, olako batean olioa horri zan, nik etxean olako batean daukat, plantxan egiten duanean aragi eta egiteko, gainetik bota, eta horrek botako diolako geruza fin bat olioarena, eta desente olioak kenduko du. Gaur egun gainera horren garesti dagoen olioa, ondo hautatu bidan nun erabili. Eta neurrian erabiltzea. Orduan horrelako spray batekin, edozein erregostekota egiten duena da, sartaian olako pelikula fin bat, olioa denean zabalduta, eta benetan desente gutxia erabiltzen dela, nik, froga lehen beti neukan, katxarro bat, olako olioanak horrek, tutu fin batetik olioa botatzen zuena. Hori erabilitatik, gero, sprayan erabiltzera, desente gehiago irauten du olioak, eta esan dako, plantxan daulan gauzak egiteko aragiak eta,
hori jatetxetan asko erabiltzen da, holako pelikula film bat egiten du azpian, eta hori da erabiltzen duguna. Bestetara, nahi gabe batzutan gehiago, bestatzutan gutxiago, baina hor juten da olioa. Hor egoten da puntua. Hementxe, alberginia barrura, ontxe bukatuko dugu horrekin gero, ura apurtxo bat gehitxuko, eta hau joango da gutxinaka, hori kosinatzen. Biguntxo dauenean, nahaztuko ogixakin, berakatzakin, eta izango da gure bolen oinarrixa. Orduan, berdin jaku satixak, txikixak eta ondixak dien, txikixak badia, ezkenean, lehenau kosinauko die, segero, egisa esan, birrindu, ez ditxugu lan irabiagailu batekin birrinduko, baina bai robot batekin, orduan, teksturi ez da izango pure bat bezala, hau da, satixak eta argitzuko itxugu, baina, eta interesatu, ze pure bat bezala egiten badu, gehi birritzen badu, horrekin gero bolak itea, benetan ezinezko izango zala, erogota berreko geniak, ogi birrindu pila bat, ogila pila bat, oinarrik gorputz pixka bat egiteko, orduan, ataltxoak geratzen badia ero, lan, eta guztiz, espadugu erregosten, ondo bigun espadago ere, ia hobeto. Ta? Ura apurtxo bat. Kafia, katillo ekusi izute, kafia bota beharra du. Infusinua, banaukan hor bat regalizmentana, oso ondo. Da hor botatzat, orduan, hau, hemen kosinatzen, eta ontsa ingo dugu, lagungarri joango dan, tomate saltzakin. Orduan, tomate saltzia ingo bebai bat, holan, Italia daldera jota, ingo dugu lehengo, tipula erregozi, tipula gorritxuta daunean, tomatia, nik kontserbako erosi dut, gaur egun, sasoia diela eta, holan, nik erosi ditut holan osuek, eta gero albaka botako dut zau. Tomatea ekarri zuen honetan, esan dako, tomateako, egon badaude, esango duzu, ferta dendan, ero ikusi ditut, egon badaude, zaporek ez daukate. Orduan, holakoetan, konserbakoak beti sasoian jasotako tomateak izaten dira, beti presio aldetik eta oso ondo dago, eta horrelakoak saltzak eta iteko gainera baskoz interesgarria bat dira, ez? Horrek ardizugu, zerrenda bat, tomateak nola aurkitu alditugun, ez? Nola? Nola, konserbetan nola aurkitu alditugun. Hau izango zen, konserban zurituta, ez? Hau izango zen, normalen, udare erako tomateak izaten dira, hau luzangak direnak, saltzak egiteko erabiltzen direnak, hoiek zurituta, hau izango zen bat, gero daude, hauek laukitxotan moztuta badago, zatituta saltzen duten tomate hori ere badago. Gero birrinduta. Zein? Birrinduta gero, ja. Dauzka pila dekarrizkizu. Pasata? Dago, tomate zukua, Bloody Mary egiteko. Bloody Mary badakizue bozka daukala, gero lima pixka bat, watcher saltza. Edo tomate saltza, oza, tomate zukua bebai badau jendiak, holan tomate zukua bera bakarrik. Piperbeltz pixka batekin gustatzen zait. Eta limoi apurtxo batekin. Bloody Mary bada holako kombinatu ezagun bat, azkenean bauka bere fama eta horretik aipatu, gehien bat. Holako bat, nik egin behin probatu nuen da esanen. Ez da nire guztokua besta. Tomate saltza bera holan tomate zuku hori, askor goxo, gatz pixkatekin da, piperbeltz pixkatekin, tabasko tantatxo bat nahi izan eskero, orduan bikaini baten da. Bozka eta horrek sobarra duen, ezak. Gero, zelan dago gehiago tomatea? Tomate birrindua daukagu, esan dugu. Hau, gero laukitxotan, dala hau berdina laukitxotan. Tomate birrindua dala hau, baina birrinduta dagoena, hori saltzak eta itxeko bebai, erabiltzen dara. Tomate frigitua izaten dana normalean tomatea saltza birrindua dana, olioarekin frigituta eta barazki den batekin, zeman neurri hor batzu botako diote gehiago gutxo, normalean era tradizionalea kipula, baratxuria, zenarioa, piperra. Kipula? Kipula? Frigituai, bai, ez hori kipula. Baina baidaiek daukate makina txikitzen duela eta ez duzu negarrik. Ez da honega dikitzen? Hori erosi behikot. Eta gero daukau tomate saltza ezberdinak, ez? Tomate frigitua eta tomate saltzak. Hor ja daude, egon alda tomate boloñesa bat, italiarra errezetetan da erabiltzen direna. Batzuk espeziakin, eta nik betxu, nire mutila bizi izan zan Eskozian, urte baten. Eta orduan nik joaten nintzen, bisitan eta igo nintzen pare bat aldiz, ez? Eta ni akordatzen azan, bera, supermerkatura eta joaten zan, bere menu klasikoa aitera, pasta tomatiakin, eta batzutan saltxitxekin. Eta, joaten zanean, egisa da, han, oitxurazko daukiela, tomatiak eta tomatiai beti, tomate birrindua erosten dozuen supermerkatuen eta asko espeziak botatzen da, oreganoa, tipuleta, holan, eta orduan izaten die,
jaten duzula tomate eta, hau ez da Euskal Herrixan saltzen dauen tomatian bardina. Baina hori Frantzian baita. Eta hori da gustuak dielako, azkenean, eurei holan gustatzen gake, eta igual ona etortzen dira, hau soso dau, ez? Orduan, bueno, gustuen arabera, baina, kostau jakun aurkitzia bat. Patri, gure sosoak soluzioa badauka. Hori bai. Hartzen dute eta ero zinen espezia gota. Egia, ez da, Europatik ero joan barzete, Frantzian ere, tomate saltzak azten zara behiratzen, eta, bueno, tomate frigituen tartean ja, 6-8 ezberdina daude. Eta hori, aurkitzen jozu, albakarekin dauzkasunak, barazki ezberdinekin, atalak eta barazkin atalak ikusten direnak, batzuk ikusten dituzu, bestatzuk ikusten dituzu edana birrinduta, orduan, eta denak espezia ezberdinekin, zaporeak, orduan, gurasoak nik, mitzat, ez dago dinu garazoi, baina umeek nabaritzen dute, batez ere. Hemen, einbide gure lehenko olako ore bat, oinarri bezala joango den, alberginiak gehitxu baino lehen, eta izango da, ogi birrindua, berakatza, eta perrexila. Orduan, berakatzan, bueno, 3-4 atal hartu ditut, hemen erdixa, eta beste erdixa, hemen gordinik doien. Orduan, ogisa, ogisa birrindua jartzen bozue, edo olako tostau batekin edo, baina bestela. Edo sarra, berez ogisarrakin, ogisarrakin, edo aukitzen baduzu holan, moldeok ogia bebai aukitzen bazue, guro zuena. Baina niri gustatzen jat, aukitzia kanpoko, hau da, ez moldeko ogisa, bigune gisa izango zen. Korroskari hau, ogia izaten, ogia eta zitzeko. 180 gramo. Bueno, hemen tomate eta falta zaigu izaite hauen lehorra dienak, oliotan dagoten dienak. Eta tomate saltza mundial bat ez dugu, esan behar, saltzen artean. Zein? Ketchup. Ketchupa tomate saltza bat. Bai, baina... Tomate saltza bat da, ketchupa zuk, nahi duzuna. Bota aldiego albaka eta ez da izer, baina ezin dugu bota ospina eta azukrea eta beste... Azukrea tomate guztiek botatzen zaie. Tomate saltza guztiek azukrea ematen dute, eta nik ere etxean, egiten duanean tomatea, azukre koiarakada txiki bat botatzen dio. Arrazoia baukotzu, baina... Ketchupa, bada. Gero, hor, osasuntxoago, gitxiago, beste, nahi duzuen esan, baina tomate saltza bat, bada. Bada. Nik ketxupa, baina ketxupa, holan, hamburguesatan, patata frigitxuekin da bai, baina bestela zen bat. Dilista oso goxoa eratzen zaie. Bai? Dilista egin da euskasunean, plazerka bat, dilistana, botezu ketxuko jaraka da, holan, pixkat, ondo nazi, eta ematen diolako ikutu bat, bitu. Nire, amamak, hau ikusten dago egunero, Amama urrenguan dilistei, hori ingotzao. Horrei, ostiralean egin genuen bustanari... Bai, ontsa zaraten biot, Segunduan, ikutu, zarata baina... Txain, Emanuela, txono! Ikutu oso berezia ematen dio, egitea lehengo saltza horri botatzea, egin olako karamelu bat, eta ospinarekin bukatu, eta ero horri saltzari bota. Buah, hori sukaldari asko egiten dute gaur egon. Da trukoa beraiena, saltzak oso goxo egoteko. Listo. Eta ontsa zarata gehiago inbiot. Berenjena barrura doa. Alberginia eta arrautza bebai. Oso ondo. Bueno, ogia nitze egiten nahi garen, ogiaren kalitatea, eta gaur egun, bueno, ni gurasoekin askotan diskusio entzun dut, eta egia da, okin batek erabiltzen dut, okin batek nire laumatek erabiltzen duen esaldia askotan. Zer, zuen aurrako hortzik ez daukateala. Zenbat aldiz entzuten da gaur egun okin egiten, erdi egozia. Erdi egozia, ez da, ogiak izan behar du, betiko ogia, oskologa, kanpoko azal gogor hori, holan izan behar du, ogiak labia bero goten da, eta gaur egun danak ogiak erdi egoziak, biguna, zuri-zuria jaten ditugu. Nire gisa da, ogisa ogi gustatzen jatera, eta ogisa ogin onbatena, eta holan. Baina, bueno, gero bagoitzai begoai gustatzen jakona, Bai, gustuak, baina nahi dut esan, baina hori hortara joaten gabiltzala, eta igual, karo, zuri disko gorrean, da, ez dakit, esnea bezala. Baserriko esnea esautu duguna, behian esnea esautu duguna, errapetik erando unak esnea. Errapetik erando zu? Nik errapetik erandot esnea, bai. Errapetik ez da hain behar, hori ez da hain behar, baina, bueno, erandot. Errapetik erando unak, esnea gaur egun, gero,
teta horrikian erabasi zienean, hasien zen, zer da, honek ez dago, zaporek ez ezer, kontua, oitu iten zarela hortara, eta gure seme alabak eta hortara oitu dira, hori ezagutu dutelako bakarrik. Baina ja txikitatik hasten bagara, ogia ematen, horrelako ogi txuri hauek, ingabekoak, ero ondo bukatu gabekoak, ba hortara oituko dira, eta benetako ogia ez dute jakingo apreziatzen. Da hor badago, Zigor, nola da, Ibai Jarza. Soy gutzi esaten gauza bat. Arrautza, Alberginia zarata. Iban Jarza. Ba, Ibai Jarzak, esate honek liburua dauzka ogiaren inguruan, da berak esaten du. Jendeari ematen diezu benetako ogia, hartzidura luzeba daukana, eta horrek beste usai bat eta zapore daukate, eta ba ezaiela gustatzen nahin beste. Zeratik? Hori egisa da. Ez dutelako ezagutu benetako ogia. Betxu, nik hori eraman nauen, hori etxarrural batera joan nintzenean Malerrekara hor, Nafarrora lagunekin, eraman nauen, osea, 14 lagun ginen. Orduan, ni izan nintzen erosketen arduradun. Eta esan sostien. Txikiten barruzu? Gana nahi dozta zukandu? Ez, kendu, ez? Bai, bota. Buiaka daukazuta. Karameliz. Bai, eta? Eta, bueno, holan, ez? Lagunekin da joan nintzen etxerrural horretara, eta nintzen erosketen arduradun, orduan erosinauen holan ogitzar bat, haundixa, horre, okin batzutara joan da, zan ogisa, ona. Ogisa. Batzuk ero, holan, gizu dana hori, gero, partekatu itxen dela, danok ordaindu itxen da, ez da? Zan, ogizati batek 6 euro danik, eske ogisa ona da, ogisa hori, 10 horeana, eta da, ona. Eta batek eskatu zuztan, nik nahi dut moldeko ogia, nahi dut gozaltzeko, eta nik, bueno, nahi bozu, erosiko bai moldeko ogia, da bisek, da bakoitzak aukeratzeko. Aldozu sinistu 14 pertsonatik geixen okartu zaula gozaltzeko moldeko ogia, ogi hori baino. Eta zen, askoz benetan, kurruskari, goxua, ogi zaporia benetakoa, legamiana, san pasada bat. Eta, ez pentsau, Baina Patri, hori da sartzen ari direna, hori erakusten ari gara, ari dira jendea bere seme alabei, etxeetan bebai hori. Ogia ez da izan, gaina hori ez, bero, egin berriat ez da izan. Hori, zen ez, esatea. Eta diruana beti esaten duena, ni holako 3-4 euro balio duen ogi batek 4-5 egun irauzten dizkit, eta 3 egunetan haindi biguna dago, ez da, jateko moduan ondo, eta gero izaten da, moztu xerratan, eta pixka txigortu, eta ez da goten beste amodan goizean eroste duzu eta gauean izin dela jan, txiklea dalako. Orduan, jentea goitzen ari gara, eta okinak azkenean saldu inbar dute. Guk esaten du beti, okin bat etorri alda proiektu oso batekin 10 horeak eta ez dakiz zer, ogi hartzidura luzeko ogiak eta ez dakiz zer, baina gero, ez baditxu saltzen, eta berak ogi horrekin 3 lagunetara ogi birrindua egin behar badu, esaten du, ni azkenean ere aroti pasatu behar naiz, eta ingo ditut, irin onak erabiliz eta pixka moldatuko ditut nire ogiak jendearen nahietara o eskaeretara. Saiatu alda, jendeari pixkanaka, erakusten ogia nola jan behar dan, ez? Eta hor, nik uste badagoela lan bat ere, ni juten aizenean eskolatara da holan ikastaroko gozarien inguruan, eta askariak eta meriendatako eta zitzu jan, egia da gero, ogia probatzen dute baserko, eta gustatzen zaie. Gustatzen dala. Orduan, eta txikitatik oitxu edo, zaporiak azkenean, zaporietara bebai oitxu inbida, ez? Azkenean, erregistro bat daukagu gure hau zapaietan, eta, da, hori, oitxurian arabera. Hemen Alberginia bolak, ja, tomatia bebai, bota dotzagu, albaka bebai, orduan, saltzia prest, eta aragibolak, beti naga aragibolakin. Horre dia, oikoen. Bolak, Albergini bolak, itxegu, eta honek fango die, 20-30 minutu, labera, 180 gradutara. Legunean nik esan nizuen, ez? Guk etxean niko lan iten ditu da laragi bolak, eta oso komoda. Bestela, ez paduzu labea erabili nahi, ez daukazu laberik, baina alduzuena betikoa, hartu hauek, irinetik ero pasatu, ogi birrindutik ero pixkat, eta oliotan frigitu, eta ero saltzarekin batera zerbitzatu, ero airfryerrian ere, olio gutxio erabilita, azkenean, airfryerra salduko ez dait, fryer, bai. Laba da. Laba bada, haizea botatzen duen laba bada, nire egiteko aukera bauko zuen, etxean baldin bauko zuelako olentzerok ekarri dizuela. Bola hau egitekoan, zein izango zan aurten olentzerok da erregi ekarri dauen olan oparirik, ez batzutan, nire akordatzen az, 2000 esan egin dut, gero, estaistika tatatzen dut, ez? 2018 izan zan hori,
Hau, makil selfia hori, ez? Hori izan zen 2018an edo, hori egon zen urte baten. Eta nik joan, nik uste nuen, berandu haueko azala makil selfia. Bueno, edo 2020an, ez dakit, urte baten izan zen... Ez, berandu hau nahi dut esan atzera hau denbora. Atzera, igual atzera hau izan zen. Nik ez dakit, ez dut sekula aukiolakorik. Eta, baina bai. Hombre, claro. Zure bikotearen esku luzea ikusitan, normala, nire jakin, bueno, gaur egongo kamarak, telefonak eta badukate, holan, angularra hundia erosaten dana, eta gertutik barruan saltzen zabe, ez dela nire eskuarekin ezin da urti. Ba, nik aurten ez da izan izan dan. Umien artien? Umien artean, ni bagin nire izarrekarri nolentzerok, baina bestei, kuadrian, bizikleta batzuk, patinetiak, gero Superthink. Superthink. Bai, gero Lego guretxean Lego asko gustatzen da. Piratak eta gazteluak eta olakoak baita, ekarri dira. Eta etxeko lanak egiteko, ekiri tablet bat behar duela etxeko lanak egiteko. Helduen artien izango da holan, horrek, perfumia, galtzerdixak, aterkinak eta, baina igual, holan gauzak garestixabak horrein artean izango da airfryerra pentsetan dut, Ze hori oso modan dago. Sukaldeko kontuak eta oparitzen die, bala gauza bat holan jenteak edo, hau bestea robota temperatura eta dukana, eta hemendik 2 hilabete barru, 3 hilabete barru, merkea aurkituko duzuela olako bigarren eskuko plataforma batean. Oiek ere pilo saltzen dira. Bueno, hementxe, 30 minutu esan dako, 180 gradutara labian, buelta atzen garenean, birrinduko usaltzia, eta honekin zerbitzatuko dugu. Bitxu, hementxe dauko bia tomatia prest, eta ontsa geratuko da, tomate saltza itxia. Hementxe dauka gure bolatxuak, eta bixak zerbitzatzea. Ondo? Hori tokatzen da. Eta hori saltzan arabera, adibidez ontsa tomate saltzakin egin bidugu, baina hau olako barrengorri saltza batekin, barazki saltza batekin, azkenean sobran aukitzea itxugun olako... edozen saltzakin ondo geratuko da. Ondo, arrozak baino merkeagoa. Ze arroza bakizu garestiz ingo dala. Munduko 3.000 milioi pertsonen oinarrizko jakia. Arroza igoin berdaz, Indiak horre, munduko ekoizle handienetako bat, munduan ekoizten den arrozan euneko 40 Indian ekoizten da. Lehen esaten zan, merkiena ez? Igual, ez dakit ze kotxe erosiko, da gero hilabete oso egonaz, arroza jaten. Arroza ez dala, nahi dut esan, garestia ez dala izango, baina ez orain bezain merkea. Kontua da, oine, kanbora ateratzeko, eta gaina, 100 piku herrialdetara esportatzen du arroza Indiak, hemendik aurrera, garestiago izango da, eta esaten dute, presioetan nabarituko dugula. Orduan, ez da izango, nahi dut esan, ez da agian izango horren bestekoa, ez da, agian doblea izaten bada baita ere, olibarekin esan behar nuen, ez? Oliba, igo zaigu, 5 eurotatik 10 eurotara, honekin, izan alda euroterditik, 2 eurotatik 4 eurotara. Hainbesterako ez dut, uste. Olibaia bikoitzeko da, eta igual oindala elagurtez gauen berdina esango, orduan... Hori da. Orduan, ala ere, garestia merkea da, arroza. Dana igoten zehose merketuko da. Ingoz, arnaz hartzea oingoz doaini da, hori da bakarra. Oraindik. Zuk esan duzu ondo. Oraindik. Kalitatezkoa hartzea, guk Euskal Herrian ezin gara kexatu alde hortatik, hiriburuetan agian, baina bestela orokorrean Euskal Herrian oso aire ona daukagu. Eta, da, negotzen egia. Mentxe sartuko ditugu? Hemen, Julenek alderatzu jartzen dizkigu, egoera honen aurrean zerri mardugun, hemen Euskal Herrian, Nafarroan, ekoizten da arroza. Bai, menak iso. Nafarroan badago, bertako arroza, beste aukera bat gutxiago jan. Arroza astero jan behar dan zerbait da, eta ala ere, ogiarekin da esaten duguna. 2-3 euro balioa ditu ere kilo batetik kalkulo egiten da. Nahi dut esan plater bakarra ero bada ero, 100 gramo ero pertsonako. Orduan, 100 gramokin 10 pertsona jaten dute. Orduan, kilo bat, garestia. 100 gramokin 10 pertsonak? Ez, kilo batekin. Kiloko 100 gramo. 180 gramo bitartean, eltzekariak etorre egoten dira normalean. Gero ez da berdina, arroz txuria jamer badugu, ero paella baten juten bada, paella baten. Horre lagungarri guztiekin, nahi dut esan, biaskoa daukala eta ez da izan, 80 gramokin,
egiten da. Eta ez da berdina, igual, zure ume txiki jaten dauena, zure emazteak edo zure nerabiak jaten dauena. Edo zure senarrak, ze neriak jaten da, 100 gramokin dauka aperitibo bezala. Gurean, txirlakin da jartzen didanean, txirlak ondo jaten dituzte, baina esatea, eta bota arroza beldur gabe. Gure txikiak da, konparatzen ditu ni kuadriakoekin, eta... Eta garestia atarati. Oso garestia. Asko jaten dute, asko. Eta benetan, ni badakit zenbat gurasok, zenbat buruko min dauzkaten etxean, umeekin, beti janarikin, etzai gustatzen, hau, beste etzai gustatzen. Sota kabaio horrei esaten dena, batzuk sota bakarrik. Eta hori, benetan, buruko mina da. Baina, bueno, animo. Ni hiean 800 jute zaizkik janarian. Benetan? Ostras. Kalkuloa, bai. Hain garestia taratzen di umiak, edo? Kalkulo bat egin behar duzu. Segun zer jaten dute? A ber, hori norberak egusten, no? Gure etxean bizia hondirik ez daukagu. Ia esatearen ez daukagu bizi hori. Jatekoa da gure bizia hondina. Eta niri janarian dirua ordaintzea, gastatzea, berdin zai. Hor bizikleta esatea, bizikleta utziten diate. Influencer da, orduan, niri bizikleta... Doain. Baina... Janarian dirua gastatu ez. Inbertitu iten da gure etxean. Eta gainera gustatzen da. Inbertitu. Merezi dau, ez? Merezi dau, eta alberginiak aukitzen bauzue tomatetxo batzuk eta ikusi duzue, 20 pusketa batekin bai, platera huitzeko aukeria aukiko zuela. Eta bentxe gure, albergini bolak tomate saltzarekin. Oso ondo. Bai, eta barrura. Baina, bai gustatzen gat. Lagunekin da ibiltzen azenean da, zenbat gastatzen daben supermerkatuan, eta horrek aukitza, esposo aukitzen da, espazgatzua, beltzen normal, ez, aurrestia. Baina, jendia, miserablia da. Bueno, eta bestatzei beraien guztua direla hoiek, eta nahi gaude... Baina ez dutzen emoten garrantzirik. Ez dutzen garrantzirik. A ber, ni daukat lagun bat baino gehiago ere jaten dute, derrigorrezkoa dalako, elikatu inbehar dalako, elikadura, beraien dako janari ez da plazerra, da, elikatzia. Nolba? Eta hause da. Beraien dago, esango nien, behin hain ditut, berenjena bola zora garriatu, nik hori ez du nahi. Hobeto. Bai, holan gehiago guretzako. Gehiago guretzako eta gehiago da, aukera puntu bat, ez da eragizena baina, ez zinuen esango ez, azkenia tomate saltza bai, eskutatzen dau, tomate saltza oso ona dago albakakin, eta benetan testuria dauka paregabia. Bai, gure kuadriako, gure lantaldeko basurdiak esan du, niri hartzuretzeko. Ez, probatu inbar dituzu. Bai, eta nik osarira botako dut. Testura hon batetik, beste testura hon batetara. Biteli, izan da osagun, jaia. Honek gu jate garritzen du. Bai, bueno, oinarte. Bueno, aurreratu ezala, oloa aia bat ingo dut, oloa aia, oloa morokia, ero porrentx. Porritx. Hau, hoteletan da, kanpoan da, jute mazatek usiko duzuan, oloarekin indako lako... Mazakote bat. Argamasa bat. Eta holan sartzen duzuela labana eta zintzilik geratzen dana, hori da, normalen gozaltzeko eta erabiltzen da, baina, bueno, nik aurrengo dudan bersioa postre moduan, ero... Postre, trinko, bezala... Ez que nik nire senarrak etxen dagoen etxean, normalen, usten dau beratzen ura edo olo esnea, horrekin erabena da, holako, gauza, sosua, potolua, ez dugu pape gustatzen. Baina, zuk ez hau ez da zuen mascarponea, agua sukretsua... Koko esnea edaliko, edari vegetal bat, frutak, orduan, bueno, etunea tingo dugu. Beste gauza da. Kontatuko izun nola ingo. Lehenengo koko edari eta edari vegetala mascarponearekin berotzen jarriko ditu. Horri gehituko diogu azukrea eta oloa. Eta hortziko du 5 minutuz, suabe, loditzen eta irakiten. Jarraian, lima zukua eta lima sala botako diogu eta ostutzen utziko du, ero epela janaldu. Eta honen lagungarri moduan jungo da, mangoa laukita moztuta eta ero pasioaren frutu krema pixka bat, honekin nazita, eta ero, katillo batean jarriko dugu, ero... Ikusiko, platerean, ero... Bi bersietara, hotza probatuko dugu, zehau, hotza janalda, hotza, benetan... Beruan nik hau aukeran nahi hau beruan, jatia. Trinko eratzen da hotzia.
hortzean geratzen da, urrengo nian, nola da, merengiak initen da nolan buruan gainean jarri ez dala erortzen. Antzeko zerbait egiteko aukera bada. Bueno, igual uda nolan hotza hobeto, frutakin eta jateko freskotxua hua. Bai. Igual likido gehiagokin nolan zain trinko geratzeko edo ez dakit. Bueno, aukerak badauz. Jolastu alda bietan. Hori da. Zuk gaurkoan erabilizu gainera, azukre beltza, azukre txurixa baino, ez? Panela azukre hartu. Zehosegatik, zaporian gehiago gustatzen gatzulako? Ematen diolako lur zaporekan, zaporea, nik gehiago zapore berezia ematen diolako. Nik koko azukri erabiltzu dut asko, ze akordatzena regalizana. Eta holako zapore erre puntu horrek, mote dutza, ez dakit, berezeitasunan pila gustatzen gat. Eta jendeak normalian pentsatzen dau, azukre beltza, dala azukre txurixa baino osasuntxuagoa, eta ez da holan. Zuntzapurba gehiago badauka... Hori da, biak kalorie pila azukrea dira biak, eta egia da, gozozalea bazara aukeran hobeto beltza hartzen, baina osasuntxua, Osasuntxu ez da, eta da, azukre gainera askea, hori komendatzen da gainera bakarrik hartzia 5 koiarakatxo egunian, asko jota. Orduan... Kontutan izan da, prestaketa askok beraiek azukreak hartzen dutela. Ez, azukre askea. Bai, askea moduan, ese esposo jaten be, igual hobeto, baina, jatekotan, 5 koiaratxokin ondo sabiz. Orduan, hori bai, kontuz ibili bizara, nik enakixen, baina batzu bai itxen da biena da, azukre txurixa margotu, horako tantaka batzukin, ez da? Hori ikusi dut, uretara botata froga hori indaukat, eta ikusi den... Eta kendu itxekako margua? Mugitu gabe, zu botatzen diozu, eta egiten da, ilundu ura, eta ero azukrea zuritu egiten da. Benetan? Bitu, Patri, lehen... Hortarako, eskenean ikusten mozu eta supermerkatura basoa aldin basoia bai hori gartzen da presixotan, ez? Azukre txurixa merkiagoa da eurak esango dago, apurat margotuta beltzetzat hartzen da. Zuk koko azukrea beltzen duzu. Koko azukrea osasuntxua bada bestea baino, eta aina indize gluzemikoa bajuagoa dauka, eta presioan ere nabaritzen da. Eta gero ikuste dituzu hortik, azukre beltz batzuk, ia zurian presioan daudela, antzekoa daudela. Eta ez badu jartzen horre, azukre integralata dela horre susmarek. Betu lehen, ogi eta zitze egiten ibili gara, ez da, ogi on batean oinarrizkoa da irin on bat. Eta gaur egun, irin asko saltzen dituzte integral moduan, eta dira, irin txuriak botatzen diotena da, aia, bestetia. Gainetik hori, eta ez da irin integralak, ez dira integralak. Orduan, trampak hor, pila bat daude, eta... Trampa pila bat dauz, eta horretarako, erne ibili bigara ez, azkenean, normalen presioak gutxitan faio egiten du. Presioan osasuntxu aldera botatzekotan presioa erreferentzi on bat izaten da, garestiago izaten da normalean, hobeagoa bada kalitatez, eta hortan ere inbertsioa da esan dezagun. Mascarponea, desegin dugu hor, oin, azukrea, kasu honetan panela azukrea botako diat, eta oloa malutak. Eta honek, ikusiko du, pixkanaka irakiten jungo dela, oin hartuko dute egurrezko goiara bat, eta zu motelean 5 minutu zero utzita, hori papilla antzeko bat ingo zaigu hemen. Osondo. Eta hori izan esan. Eta, zigor, ikusi osoan kalendarixuan edo agendien edo segundan gaur? Zerbait berezia dauka? Bai, urtarriko 3. astelena. Bai, eta? Blue Monday. Astelen, urdina, ez da New Orderren abestia. Da holan, estatu batuetan agentzia batek, publizitate agentzia batek sortu zauen egun bat, baina oso ospetsua bihurtu dana, eta eurak esaten daue holan ikerketa baten ostian, omen dala eguneko edo urteko egunik tristiena. Gero argitu zan, etzala holan, beurakin zauiela bakarrik, marketina aldera jota, publizidadi eta itxeko, baina berez eurak esaten zauen. Urtarrilean, egun hotzak, motzak, gabonak atzera utzi izana. Gero gainera, niri pentsagat, penagarrixa zen oso positiboan, orduan, gizendu izana, gustoko ez duzun lan batean egotea, urte berriko helburuak ez betetzea, bizitza nola, nundik nola, nora esien jarraitzen dozula ez dakizet. Pentsetan jat, apurtxo bat, ez dakit, dramatikoa. Eguraldi hotza, nik, urte horre ikusitu, Australian eta ospatzen dituzte gabonak, galtzamotzetan ospatzen dituzte, han berua iten du, orduan hotzak eta leku batzuetan, bai beste batzuetan, ez? Orduan, ez dakit, hau...
Marketing kontua, bai. Nik egisa ez dute pentsatzen egisa danik, edo nik behintzat ez dut, gaur ez dut ikatzen orain. Atzo baino tristia nauenik, eta zebez? Hor, bai, itzeiten asko, hori, gero urriko aldapa, urtarrileko aldapa parkatu. Bai. Urtarrileko aldapa, eta hor, egia da hori gertatu aldala, ze, bueno, bagatoz erregun batzuetatik gastatula desente, eta gero, batzutan tokatzen da, opor batzuk gero hartu batzuk kanpora jundira, ez da izan, da orduan. Ni segitxuen noia. Gerrikua ez dutu behar izaten da, baina hortik bestea. Ni segitxuen noia, parkatu. Parkatu, marakuia. Ez esateko hemen pasioaren fruta, marakuia krema pixka daukat, eta ingo dala mangoa, niko berdeak harri doala gorkoan, laukitan moztuko dut, xarratan ikusiko dut, eta honekin nahaziko dut, eta limoi baten azalarekin eta sukuaren erdiarekin. Eta honek, bixi-bixi, gero jungo da honen lagungarri. Oso ondo, izango da olako marmelada edo fruta konpotantzerako baten. Ba, ez, otzean izango da, ez duko sinatuko, orduan izango da Macedonia. Bota ez, Macedonia aldera gehiago jungo gara. Oso ondo. Bai, nik ez dakit, nik ez da sinisten, egisa da, ontxe oporretan noiala. Eguntxo batzuk barru bakarrik utziko zut, asteburu baten. Mentxorien bukatu, eta segitxuan, ospa. Kobratu ingo zu horreko oporregatik, ero jai egunak izan, ez? Alberto, kobraukote opor horregatik? Ez, orduan ez di oporrak. Ez, oporra dira remuneratua direnean, parkatu batek. Sentitzen dute, ez dizut nahi izan holan, eskerrik asko. Holan pixkate, baina, bueno, zu animo, Eskerrik asko. Nik gabe ongo zara, orduan badira alde batetik oporra. Jo baiet. Jo baiet! Broma da, zigor. Ez, lasai, bota, baina ni berdin zait. Ni ere oso ondo ongo nazu berik eta. Zorriña, pirulina. Bueno, ez, hemen jarritzen du. Ekusi osan loditzen duen pixana? Bai. Hau. Eta hau, bota. Hori, zuk nahi dozu momentuan eitxea, aukeria egoten da, normalien nik jendia ezagutzen dut, bezperan eitxea, beratzen usteko ez, eta holan olo malutak joeten dira hidratatzen, eta xurgatzen likidua, da holan eitxen da bai potoldu ez? Bai, irekin, bai, hori, eta azkarrera egin da, holan, irekin da hartu, eta zeituan ikusi zoin lodituko dala, eta nik, hotza, dena izan zalia. Ez. Nik zerealak, honeko saltzeko zerealak zu nola hartzen jozu. Nik, esneotzakin, baitxo, itxe ditut, zerealak baztertu, ogizati bat hartu, tomatia urdai espiko eta olixua ez guzti, da hori, holan jarri ditut zerealak. Oiek dira, baina besteak, hau. Nik gustatzen da. Mueslia eta olakoak esaten dizizu. Nik normalian beti jogurtakin, hotzakin eta frutakin. Eta beti udan. Neguan beti gustatzen gat berua, holan gozaltzia, hori tostada batzuk, holako tortillatxo bat, edo. Eta udan, igual, hau ez, baina bai, jogurtakin eta oloak, olo malutak, intxaurrak. Nik horrelako zerealak eta beti hola, bidaietan noten genen eta hoteletan da juten ginen txiloekin, beti beroakin, kafesniakin astuta eta beruan. Kafesniakin nahazitxa? Kafesnian, zereala botan hartzen ditut egoten dien lau mota ezberdinakan, plon, bi gaieta, gero lan oinarri bat itxeko pixkat, eta beti beruan. Eta holako... Bueno, egisa da, ez dakitzaga txikarritza doztan, ze hori umien hartien bebai, kakao hautsakin eta esniakin bebai, holan hartzen da, Baina nik kafesniakin egiten du, nire bertzioa. Eta oso ondo beratzen da. Ez da txarra. Mangua... Barrura. Gero, marakuia, zukua barrura. Bueno, gaur ez da Blue Monday izango, gaur ez da asteren tristia izango, ze... Honek gozuak emoten dago bai, postasuna. Bai, noski, eta noizea, hau... Gozari moduan oso ondo dator, eta postre moduan ere, nik gozaritako gehi hartuko nuke. Bai, meritxan datzeko, bai. Eta merkia, ze oloa malutak bai direla baita zerbait oso merkia direna. Momentuz! Zelebe bai izaten gauen arroza, da oina arroza ja bikoiztu inbida, olo malutekin ez iztegin oso altu. Bai, entzun ningo gaitu eta esango dute, hauek bi hauen modan jarriko dituzte, eta ero, auskal. Hori da. Bueno, utzi diezagun honi 3 minutu irakiten hemen, eta ero etorriko gara lima baten azala birrinduta bertara botatzen, gero zukua berena baita horri, ondo nazi, eta honekin batera, hotzian ero beroean, jatela. Ose kolore hartu dauen, Bai, bota dutzet olako banana estraktu pixkatu lan kolore. Bai, zera... Bai, esan du, atzo esan gendun, gezurrik esan genduela esan txoriene. Bueno, iruditu zait, azukre gutxi zeukala eta pixka gehiago bota dio.
baina hori, bakarrik. Bakizu ni salea naizela, ni oso gozola salea naiz. Eta hau da, hotz bertsioa. Hau izango zen hotz bertsioa. Bertsio hotza, eta hemen jausten da, ez? Eta hemen... Bueno, behitxu, Bai, ez. Hor jausten da, Patri. Hala ere, lasai, hau, ostutzen danean, horrela geratzen dala. Eta hemen, animatu zaitezte, botatzea olako, zitriko puntu bat, berdin da. Limoia, ero nahi izan ezkero lima, asala, eta baita, eta zukua baita ere, Azkenen, holan, honi kanela bebai apurtxo bat, olako... Vainilla, ez? Hombre, nik kokoakin nahi ja horrekin, bueno, toke, koko esneak pila bat ematen dio, olako toke esotiko bat ematen dio. Eta oin, txak. Hemen, nasi, eta bi aukerak zuzin jango zu, epela, hotza... Nik epela igual. Ze hotzalen prau dut. Aitortu behar dut. Eta, etxekoa baino, bueno, etxeko ez duzu porotu oraindik, ez? Erabai oso bikoteari, ze iruditzen zaion, a ber... Bai, igual, benetan, igual enta pertso bat emon gotzat. Bai, hau, zatik ez. Horrela, jarriko genuke... Baina sukri dauka. Eta? Deniz fitnessa da. Eta ezin du, noizean behin horra... Este buruta, baina holan... Ikutu txiki bat bakarrik? Bai. Noizian behin, holan gozaltzeko egunero. Bueno, hau egun bat jarri oso zerbait berezi moduan. Hemen. Jarriko. Fruta pixar, edo zein fruta jarri alduzu, Nahi duzuena. Horan, menda ostotxo batekin bebai, horan sapori emoteko... Eta jogurtza ekorako batekin bebai ondo geratuko zen. Hemen dagoezue gure oloa aia mangoarekin. Hotza, zigorren dako. Bai. Eta berua, bitelin dako. Oso, no. Txostakit, buitu esalako bolita. Eta horrek eman dio, ikutu bat. Gero, oso tropikala. Frutakin irabazten dago, pila bat. Bai. Benetan? Seguro. Benetan? A ber, nauen osua jango, baina... Ez? Ona da, bai, goxua da, goxua. Eta bixer gauz, beste bi errestakin. Bixer, martitzena. Etorri txokin. Agur? Agur.